Bueno, eskerrik asko etortzeagatik, ezer baino lehen, lehenengo gauza, ez nun nahi nik izate hau klase magistral bat, ni hemen botatzen ere rolloa eta zuek bakarrik entzuten, baizik eta nik nahiago eta askoz gehiago zuek galdetzen badizkia zuek gauzak, eta nik hasiko naiz gai batzuk ateratzen, eta baina edozein momentutan sentitu zaitezte libre galdetzeko, edo hau ez dut ulertzen, edo honi buruz ez dakiz gauza bat okurritzen zait, ez dakit, bueno, esan nahi dut, nahiago gauza bat, elkarrizketa bat izatea eta ez monologo bat, edozein kasutan. Nik jarri nion, Xabierri galdetu zianen, bueno, zeri buruz hitz egin dezakezuen, bueno, pues ahotsari buruz noski, baina, bueno, ze modutan edo, bueno, nik pentsatu nuen, bazen jartzea gai bat, printzipioz nahiko orokorra dana, ahotsaren mitoak. Zergatik, bueno, nik pentsatu dutelako, ahotsa dela zerbait, denak erabiltzen dugun zerbait, denak daukagun zerbait, baina beti gelditzen zaigu puntu bat misteriotxo, nola sortzen da, nola egiten deun, ze elementu parte hartzen duten, zerbait misteriotxo dauka zer beti ahotsa, eta preziatzen dugu, honek dauka ahots ona, eta honek dauka ahots gaizki edo txarra, ez dakit, ahotsaren mundua beti misterio puntu bat dauka, eta nik uste beti sortzen dira gure imaginazioan edo gure barruan, ideia batzuk, mito batzutan, edo entzun ditugun gauzak, eske, hola kantatu egin behar da, eske ahotsa ez dakizer egin behar da kantatzeko, edo hitz egiteko, edo... Orduan, sortzen dira mito batzuk, ideia batzutan faltsuak izan daitezkenak, eta, bueno, horri buruz, aitzaki bezala hartuta, edo abia puntu bezala, pues, horrekin hasiko nintzake komentatzen gauza batzuk. Hartuko nire txuleta, baina pres nago edozein momentutan txuletaik ez erabiltzeko eta zuen hildotik jarraitzeko. Niretzat lehenengo mitoa, nik apuntatu nuena, bueno, lehenengo mitoa. Askotan segurazki entzun dezuela, zuen kasutan edo agian ezagun bati esan diotela, zuk ez dezu balio kantatzeko, edo zuk oso txarra daukazu, edo zuk belarri txarra daukazu, zuk ez kantatu mesez. Bueno, hori da lehenengo mitoa, hori gezurra, gezur hutsa da, gezur galanta da. Askotan entzun izan dugu hau, batez ere beste garai batzutan, oso errez esaten zen esaldi hau, zuk ez dezu balio kantatzeko, hala, alde. Eta orduan, guaindikan badago jendea, bueno, guain altzon bizi naiz, eta han sortu genuen koru txiki bat, eta jende batzuei esan ez, haizu, apuntatuko za koruan, eta animatu, eta nik txikitatik esan ziaten, ez nula balio kantatzeko, oso ahots txarra neukala, eta oso belarri txarra, eta ez dut kantatuko, ez dut balio. Eta pena da, tristea da, bueno, triste da hori esatea alde batetik, eta tristeago da sinistea. Sinistea. Benetan hori gezur hutsa da, gezur galanta da. Denak kantatu dezakegu. Ez dut esaten denak profesionalak izango geranok ahotsari buruz edo ahotsarekin, baina kantatu dezakegu denak. Denak daukau almen hori. Hortarako eta honekin lotuta, nik esango nuke, bueno, zer dan, edo nola sortzen da ahotsa, zer dan ahots bat, zer gehituta, zer batuta, ateratzen da ahotsa, zergatik. Batzuk esaten dute ahotsa dela arimaren ispilua, edo arimaren islada. Gure barrundik espazio misteriotsu hori, daukagun arima edo deitzen dioten arima, espazio horri, horren islada edo horren istilua. Ni pentsatzen dut ahotsa dela gauza ezberdin batzuen batuketa nolabait, eta gauza ezberdin horren batuketa ahotsa da, baina
gauza guzti horiek gure barruan daude eta gauza guzti horiek gu gea. Alde batetik daukau plano fisiko bat, hau da mekaniko bat, muskularra, gure gorputza, honekin sortzen da gure ahotsa. Gure gorputzaren konstituzioen arabera daukau ahots bat, daukau beste ahotsa. Daukau sudur bat luzeagoa, daukau sudur motzagoa, arpegi zabalagoa, arpegi estuagoa, lepoa, bueno, horrek sortarazten du ahots mota bat edo beste mota bat, noski. Duela urte batzuk eukin nun aukera lan egiteko ikastaro baten, kantari ospetsu batekin, izena Thomas Quasthoff, Alemaniako kantari bada, eta berez kantari oso berezia da. Kantari oso txikia da, izango da tamaina ontakoa. Baina, karo, desproportzio horrek ematen dion abantaila, zein da? Daukala buru bat eta lepo bat, holakoa, tamaina ontakoa. Karo, desproportzio horrek ematen dion, fisikoki ematen dion kualidadea oso berezia da. Aukera balin bako ez du egoen interneten bidea seguramente bako ez bilatzea, Thomas izango da TH-ekin, Thomas Quasthoff Kukin, Quasthoff, uste BF dauzkala pukaran, kantari izugarria, nik inoiz ez dut entzun alako ahots goxua, alako ahots potentea, zabala, esatez du, zergatik, bueno, pues, argi dago, oso tipo berezia da, ahots berezia doka. Hala da, bai? Orduan, fisikoki, gure baldintza fisikoak guztiz kondizionatzen dute gure ahotsaren sorrera. Nola gean, zabalagoak, estuagoak, finagoak, lodigoak, nola da gure, ez bakarrik gure ahotskorrak hemen daude, baina gure resonantzikajak, gure espazioak, gure dena, espazio fisiko guztiak, baldintzatzen dute gure ahotsa. Hori alde batetik, orduan plano fisikoa da lehenengo ingredientea, bai? Baina gero daukagu plano emozionala, esaten dut plano fisikoa, plano emozionala, segun eta nola gauden, emozionaldetik ahotsak erantzuten du. Ezin dugu hitz egin, ez daukagu ahotsa ondo, emozionatuta gaude, segun eta nola gauden momentu honetan emozionalki gure bizitzaren emozioen arabera, gure ahotsa ere desberdina da, aldatzen du. Aldatzen du guztiz gure ahotsa. Plano fisikoa, plano emozionala, plano mentala, gure buruarekin dauzkagun arazoak, dauzkagun zurrunbiloak hor bueltaka, gure gauzak, azken finean egiten eragina badute ere plano fisikoan, azken finean dena daukate, denak iristen dira plano fisikora, nolabait, baina plano fisikoan azkenen sortzen da ahots mota bat edo beste bat. Plano fisikoa, plano emozionala, plano mentala eta plano espirituala esan dezakegu bai. Orduan, plano guzti hauek sortzen kombinatuta egiten dute zer gean bakoitzak. Seguramente gero mendik urte batzuta esango dute, beste plano bat badago, beste dimensio bat ezagutzen ez genuena, eta hori bai gu gea. Bueno, pues, gehituko dugu zerrenda honetan, baina momentuz, bueno, esaten dutenen arabera, pues, plano fisikoa, emozionala, mentala, espirituala, plano guzti hauek gu gea. Eta segun eta nola dauden enkajatuta pieza guzti hauek, segun eta ondo enkajatuta edo okerrago edo hobeto edo orduan gure ahotsa hobeto edo okerrago dago baita ere. Orduan ez da bakarrik ezkeni, bueno, hori txikia naiz, eta hori da kondizionante importante bat, fisikoa, azken finean dena itzultzen da, dena bueltatzen da plano fisikora. Segun eta nola nagoen, dena itzultzen da, dena iristen da puntu batea plano fisikora. Eta plano fisikoan, azken finean, ahotsa fisikoki
nabaritzen dugu, ez daukazu ahotsa ondo, edo gaur ez zaude hain ondo, edo beti ahotsak dauzkan mila ñabardura, mila aldaketa gauza guzti horiek nabaritzen ditugu pertsona bat ezagutzen deunen, eta entzuten den, ez zaude ondo, edo ez daukazu ahotsa ez dakiz zer. Ahotsa horren guzti, plano guzti hauen batuketa, edo islada da, eta orduan, esatea pertsona bati zuk ez duzu balio kantatzeko, hau da, zuk daukazu ahots txarra, da esatea zu pertsona txarra zehala, zuk ez duzu balio bizi izateko, ez duzu balio kantatzeko, hori da oso gogorra. Hori ezin da esan, lehenengo gauza gezurra dalako. Bigarren gauza ez delako inork, izateko norbaiti, zuk ahotsa txarra daukazu, zuk ezin duzu kantatu, ezin duzu bizi, edo ezin duzu, hori ezin da esan. Hori gezurra da. Hori da, lehenengo mitoa burutik kendu nahi nuena. Ume txiki guztik baukate ahotsa, eta ahots zoragarri bat, denak daukate potentzizugarri bat, negarre egiteko, inungo arazorik gabe. Jaio berriak. Gero, ahaztu ite zaigu urtetan zehar, gure, imagina, pentsa, ume txiki batek hain beste potentzia, hain argia baldin baduka ahotsa, zergatik gero ez daukagu hain beste potentzia haiek bezala. Ni beti pentsatzen dut, eskolako maisuak, primariakoak, ume txiki direnen, imaginatu dezakezue zer dan eukitzea 20 edo 15 edo 30 ume denak karrasika edo denak oiuka edo denak kontentu jolasean, eta maisu batek bere ahotsarekin ere kontrolatzea hoi denak, ze energia beharko duen, azken finean, zer gertatzen da umekin? Haiek erabiltzen dutela bere energia guztia, nolabait bere pieza guzti horiek oso ondo enkajatuta daudela. Fisikoa, emozionala, orduan, haiek dauden modua transmititzen dute bere ahotsan. Bere ahotsa hori da. Eta orduan dena ondo enkajatuta dagoenez, bere ahotsa potentea da. Bere ahotsa koloretsua da. Zer gertatzen nahi da gero eta gehiago? Gero eta arazo gehiago daudela txikitatik, eta gero eta arazo gehiago dauzkagu ume txikitan, eta orduan rehabilitazioak eta operazioak eta ez dakizen gauza, baina azken finen ez dugu lertzen ahots problemak edo ahots kordetako problemak ez dira ahots kordetako problemak bakarrik. Baizik eta pertsona osoaren arazoak plano guzti hauek ondo enkajatu behar direla, hori da arazoa nolabait. Eta hori da sartzea beste plano batzutan eta beste gauzatzen. Orduan, nahi esaten daitezke, nik daukat noduloak eta ez dakitze gauzak, eta orduan esatez, operatuko dizkiate eta noduloak kendu eta, esaten dut, bueno, hori da soluzioa partziala eta momentukoa, baina ez baduzu zerbait gehiago aldatzen, berriz aterako dira. Hori ez da soluzioa. Orduan, ahotsaren konstituzioa edo plano guzti hauek, ez? Nik gustatuko litzaidake hastea kantatzen doinu bat, dindamulenan, da aur kanta bat da, eta nik gustatuko litzaidake zuek kantatzea kantua hau, denon artean. Esango dizuet nola. Kantua da dindan boleran. Dindan boleran. Dindan boleran, hori bakarrik kantatu ezakezue? Bai, dena baukago ahotsa kantatzeko bai, ez? Hortan gelitu gea, ez? Venga. Dindan boleran. Bai, berriz? Dindan boleran. Bai, hartuko partitura, alrebes esateko. Dindan boleran, gure aurra
Elizango gauzetan da lehenengoa, ez? Elizango gauzetan, lehenengoa da dindan boleran, Elizango gauzetan. Lotuko dugu? Dindan boleran, Elizango gauzetan. Berriz dindan, dindan boleran, eta bigarren aldiz izango dugu, gure aurra koleran, gure aurra koleran. Lehenengoa Elizango gauzetan, bigarrena gure aurra koleran. Dindan boleran Elizango gauzetan, dindan boleran, gure aurra koleran. Probatuko dugu? Dindan koleran, Elizango gauzetan, dindan boleran, gure aurra koleran. Jarraitu beznik? Dingin din dangan dan dingin din dang, dingin din dangan dan dingin din dang, dindan boleran, gure aurra koleran, kantu bat, bai? Oso erresa, ez dago misteriorik kantatzeko hau, ez? Dena bilatzen dut zera pegi batekin da. Bueno, moldaketa ere oso polita da Javier Bello Portuk egindako moldaketa bat. Benetan kantu zoragarria. Pixkat adierazteko 3 notakin aur kantu bat, hau da, lokanta bat. Edozein aurrak kantatu dezakena, edo edozein amak edo amonak edo aitak edo amak edo aitonak kantatu dezakena bere aurrari. 4 notakin egindako kantu bat. Oso simplea. Dena kantatu dezakegu. Bai, ez? Bueno, jarraitzeko, eskerrik asko, Xabi. Jarraitzeko pixkat, gure eskema honekin, ez dakit paperan sortu duten. Bueno, zein dut paperakin? Baina pianon gainen, ez? Bai, eskerrik asko. Bueno, bigarren gauzanik jarri dutena da, beste mito bat, hau, ipuinetan eta nik irakurrita esaten dutenez, otsoak hartu zituen arrautzen txuringoak eta ahotsa argitzeko eta ez dakit zer. Bueno, halako erremedioak eta halako gauzak ahotsak argitzeko, bueno, pentsatu dezakezuen ez, mito bat dira bai, noski, eta entzun da pixkat lehenengo partean zer da ahotsa, guretu ezakezue, zerbait hartuta, igual momentuki sor dezake eragina eta bai, argitu pixkat ahotsa edo ez dakit zer egingo duen, baina printzipioz nik ez dut gehiegi sinisten hartzea zerbait edo zen gauza ahotsa hobeto edukitzeko, hola, por sistema bintzat. Nik ez dut uste hori soluzio honik izango denik. Bai, behar bada, dagon tresna bakarra esango nuke
ahotsa lantzeko, da niretzat tresna bakarra dana. Da kontzientzia, da kontzientizatea. Kontzientzia garatzea. Zer da kontzientizatea kantatzerakoan? Nola nagoen kontzientizatea. Nola irikitzen ditudan nire barrungo espazioak, nola egiten deten indarra, nola egiten deten presioa, nun bai, nun ez, nun komeni ez daiten, ze eragina daukaten. Kontzientizatea prozesu guzti hontaz, nik uste hori dala, klabe guztia, desberdintzeko zer dan kantari esango nuke maleable bat, malgua, bai? Edo kantari gogor bat nolabait. Nik hau badakit egiten eta hemendikan ezatera. Bai? Hoi da azken finen, kontziente balin bazea, manejatzen duzu tresna. Badaukazu manejatzea, badaukazu gauza ezberdinak egitea, badaukazu esperimentatzea, badaukazu probatzea. Kontzientzia. Da, niretzat, tresna bakarra. Lan egiteko hautsarekin. Niretzat beti pentsatzen dut, zein da desberdintasuna aur eta heldu baten koruen artean. Baldin baukat aur koru bat edo helduen koru bat, zein da desberdintasuna? Nola landuko nuke umen korua eta helduen korua? Hau da, zer daukaten desberdina? Adinez aparte hori argi dagoela adinez desberdina direla. Zein uste zuen dala? Agutxa ez da berdina. Ahotsa ez da berdina. Noski. Garatuagoa helduen kasuan, hori alde batetik. Baina ingrediente importantena, osagai importantena, zein da? Kontzientzia. Aur koru bat, edo aur bat, ez bada koru baten, edo aur individualki aur bat, ez da kontziente izango. Ez daukalako adina kontziente izateko. Aurra dalako, precisamente horregatik. Dalako aurra ez da kontzientea. Orduan nik esaten dut beti aurrak hola dielako, por defecto. Bai? Eta helduen kasuan, suposatzen da aurrak pixkanaka juten diala kontzientek izaten. Eta orduan daukagu helduen koru bat eta dena kontziente dira. Hoi da teorin. Edo ez. Edo ez. Eta hoi da normalen gertatzen dana. Umeak dira kontziente por naturaleza, inconsciente por naturaleza, eta helduak dira inconsciente por defecto. Bai? Hoi da kontua. Orden azken finen antzekoa da. Aurren edo helduen koru bat zuzentzea, edo lan egitea batzuekin edo beste batzuekin, antzekoa da. Zergatik, normalen eta tradizioz eta gure gizarte hontan oso gutxi garatu deulako zer dan kontzientizatea. Kontzientzia fisikoa, kontzientzia ez bakarri fisikoa, emozionala, espirituala. Orduan, kontzientzia guzti hau garatzea, pues da benetan egiten duena ahots bat edo beste bat edo jakita erabiltzen edo ez. Bai? Eta hori da nik ustez klabe importante garrantzitsuenetako bat, edo garrantzitsuna ez bada. Beste mito bat, askotan ikusten ditugu kantari profesionalak, operako kantariak eta telebistan edo nunbaiten esfortzuk izugarrik egiten kantatzeko, eta orduan pentsatzen dugu kantatzeko izugarrizko esfortzuk egin behar direla, ez? Nik uste gelditzen gehala irudi horrekin, ez? Eta pentsatzen dugu, eske hau iriki behar da, ez dakit, ez dakit zer gauzak egin behar dira, eta ez dakit zer erpegik jarri behar dian, ez?
nik uste beste bito badala hori, gezurra da, berez, kantatzea erresa da, eta erresa izan behar du. Ez bada erresa, zerbait gaizki egiten nahi geha. Forzatzen baldin bagaude, forzatzen ateratzeko ahotsa, indarra egiten ateratzeko, orduan zerbait ez dago bere lekuan. Zerbait plano guzti hauen artean esaten genuna, ez dago bere lekuan. Berriz bueltatzen naiz umen jaio berri baten kasua, edo haur txiki baten kasua, edo animali baten kasua, txakur baten kasua ikusten baldin baduzue, ikusi zuen noizbait txakur bat afonikoa? Oso gutxi. Zaharra edo igual katarro antzeko zerbait daukalako, bai? Baina normalen oso raro da txakur afoniko bat ikustea, oso raro. Eta jaio berri bat ere afonikoa oso raro da, bai. Oso raro. Bai? Oso kasu puntuala ez bada, normalen hori ez da inoiz gertatzen. Inungo esfortzurik gabe ahotsa ateratzen da. Kantariak egiten deuna, edo lantzen deuna da, saiatzen, errekuperatzen, txikitatik egiten genuna esfortzurik gabe. Hau da, gure ahots teknikako lana ez da gauza arraroak egitea, eta ez dakiz zer esfortzuk eta ahoa irikitzea, ez dakiz zer gauzak. Nik uste dela justu kontrakoa da. Hau ez egitea, hau simplifikatu, hau kendu, hau ez, guain bai. Hau da, ahotsaren teknika. Saiatzea, barrerak, mugak, langak kentzen, eta ahotsaren garbitasuna, ahotsaren naturaltasuna ateratzen. Hortikan, badago lan egitea. Kontziente baldin bazaude hortaz, orduan baukazu lan egitea. Ikusi dezuen noizbait haur txiki bat gonbitoka botatzen? Bai, ez? Bai, hori erresago da ikusteko, ez? Niretzat, hori da marrazki perfektua, irudi perfektua, irudikatzeko zer dan ume baten ahotsa. Zuek imaginatu bain, heldu bat gonbitoa botatzen, edo imaginatu haur bat gonbito botatzen. Zein da aldea? Eske ikusi dezuenok, benetan ez dezu azten. Ume bat gonbito botatzen da, impresionante, benetan da. Zertu, nola posible da? Ñañarro batek, haulakoa, tamainontakoa, botatzea areaino. Eta heldu batek? Desastre. Pues hori da ahotsaren marrazkia. Ume batek ez dauka inungo oztoporik, edozein lekutan, berdin zaio palazio baten dagoen, etxeko salan edo kotxian, naiz eta jende aukia aurrekaldean, beha botako. Bai? Orduan, inungo barreraik, inungo oztopoik ez dauka, eta hor badijoa bere ahotsa. Hau da bere ahotsaren marrazkia. Bere gonbitoa bezala bere ahotsa ateratzen du. Inungo oztopoik gabe. Helduak dauzkagu mila barrera, mila oztopo, eta orduan, hemen nola botako, hemen ez dakizer, eta orduan, hemen zer lotxa, eta hemen ez dakizer, orduan, hori da gure ahotsa. Gure ahotsaren marrazkia hori da. Hau zer lotxa, hau zer kizer, hau nola, gure beldurrak, gure lotxa guztiak, zer egiten dute gure ahotsa ere hor gelditzea. Ematen du pixkat, primarioa, ez, nola baita, gonbitoi buruz hitz egitea, baina nik uste dela irudi garbiena. Hau da, ume baten ahotsa, hau da, heldu baten ahotsa. Eta hola da. Orduan, zer landu behar dugu, nahi baldin badu kantatu, nola kendu
oztopo guzti horiek, nola kendu, barrera guzti horiek, gure ahotsa, benetan, beldurrik gabe ateratzeko. Gure beldurrak, gure tensioak, azken finean beldurrak dira denak. Gure beldur guztiak garbitu. Vale? Eingo du beste gauza bat? Hain? Sefardiarrak ingo du rela. Kantatuko dizuet berez, bueno, kantu bat izan behar nuen, baina bi kantu dira berez. Bi kantu sefardiarrak. Sefardiarrak zian judutarrak, Espainian zeuden judutarrak, 1982an katoliko erregek erabaki zuten judutar guztiak kanporatzea, bidaltzea Espainiatik at. Eta nola juntzien? Pues juntzien batzuk Marruekos aldea, Tunez aldea, beste batzuk Grezia aldea, eta haiek eraman zituzten haien kantuak, kantu sefardiarrak deitzen ditugu, eta berez erderaz pixkat arraroa, gure belarritara, gaurko belarritara. 15. mendeko kantu bat da, kasu honetan bi lotuta daude, eta judutarrek mantendu izan zuten bere hizkuntza, bere garai hartako hizkuntza, eta tradizioak eta kantuak zenbait lekutan, horregatik konserbatu dira kantu hauek, sefardiarrak. Vaš i me dešaš. Kamini por altas torres, navegui por las fortunas, onde gallo cantaban, ni menos me conocían. Lluvias de los mis ojos.
Bueno, hauek zian bi kantu sefardiarrak, bai, alde batetik, ¿por qué lloras blanca niña? ¿Por qué lloras blanca flor? Lloro por vos, caballero, que vos vas y me dejás. Que vos vas y me dejás. Eta besteak zein esatezun, caminé por altas torres, navigué por las fortunas dira las tormentas, ekaitzak, por las fortunas, navigué por las fortunas, donde gallo cantaba y menos me conocían, lluvias caen de los cielos, lágrimas de los mis ojos, de los mis ojos. Hoi da testua. Nik uste kantu zoragarri diela. Niretzat politxena da, pentsatzea nola kantu hauek mantendu india, kasu hontan pastakit, Grezian edo Tunezen, edo Marruekosen, edo Mediterran aldetik, edo zen aldean mantendu india, eta guaindikan entzun daitezke sefardiarrak hitz egiten alako erdera kuriosoa, ez? Da nasketa bendikute argentino eta erdera. Bueno, hoia bi kantu horiek, sefardiarrak. Nik usteet honi buruz lotuta nahi gai bat ateratzen zait, eta da ahotsaren klasifikazioa. Zer dan edo ze ahots mota dauden, edo nola klasifikatu, edo bueno, honi buruz lehenengo hausnarketa, lehenengo ideia, bueno, badaude klasifikazio batzuk oso konkretuak. Azken fine klasifikazio guztiak dira etiketa jartzea. Bai, eta orduan etiketa guztiak bezala, pues, bere simplifikazioa da alde batetik, eta bestatetik seguramente akats bat, osea, ezin dugu esan zuzeala bakarrik hau, eta zuzeala bakarrik hau, eta zuzeala bakarrik hau. Naiz eta abizena jarri klasifikazio honetan, zuzea hau gehi hau, bueno, inoiz ez da egia osoa izango, inoiz ez da betea izango, inoiz ez naiz izango etiketa bat. Orduan, ahotsaren klasifikazioa da gauza bat oso diskutiblea izan daitekena, eta kasu honetan, bueno, nahi aipatzen dut gaia, ateratzen dut gaia, askotan hitz egiten duelako ahots mota ezberdinei buruz, baina ez zait gehiegi importantei personalki ze ahots mota dauden, edo mundu horren klasifikazioen ez zait gehiegi interesatzen. Baina esaten dizuet pixkat ahotsak orokorren klasifikatzen ditugu, batez ere alturan arabera. Honeaino iristen zea, zuzea hau. Ez da iristen honeaino, edo ahots grabeago daukazu, pues orduan zuzea hau edo zuzea hau. Orduan, koru baten egiten den klasifikazio oso orokorra da, eta agian askoz sinpleagoa eta garbigoa, ja opera mundua sartzen bali eskeni naiz ez dakiz zer eta bakiz zer gezurra, bale? Baina behintzat eukitzeko erreferentzio bezala. Klasifikatzen ditugu ahotsak, neskan ahotsak edo emakumeen ahotsak, agudoak baldin badira, hau da, gusto baldin badaude hor goran, goiko nota horiek ematen edo kantatzen, esan dezakegu direlak sopranoak. Sopranoa hitza italiatik dator, soprano musikan hitz asko bezala italianotik, italiaraz ateratzen dira, eta soprano esan nahi du ahots agudua, goikoa esan nahi du, sopranoa. Emakumeak sopranoak ez zatenak, izango zate kontraltoak. Sopranoak, kontraltoak edo altoak bakarrik, kontraltoak edo altoak. Alto ez du esan nahi alto kantatzen dutena, baizik eta kontraltoa. Hora, oposizio bezala sopranoak eta kontraltoak. Ahots agudoena eta ahots grabeena. Da oso simplea, baina agian egiazkoa da gehiago esatea, hola, bi multzo
Gusta zaude hemen, bai, sopranoak. Hemen zaude gusta, kontralto. Bai? Eta gizonezkoen artean, dauzkagu goran gustoa daudenak, tenorrak edo tenoreak, eta beran ibiltzen diren gustuak, basuak. Bai? Orduan dauzkagu lau multzo hauek. Sopranoak, kontraltoak, tenoreak eta basuak. Eta normalen, koru misto baten adibidez, lau agotxetan kantatzen dugu. Sopranoak, kontraltoak. Zer gertatzen da? Pues batzuk, ni erdikoa, ez dakit batzutan, hemen bai, baina hemen orduan sortzen ditugu erdiko talde batzuk, ez? Sopranoak, mezzo sopranoak, esan nahi du mezzo, medio sopranoak, erdi sopranoak, mezzo sopranoak eta kontraltoak. Eta gizonezkoetan esaten du tenorak, baritonoak eta basuak. Baritonoak tarteko ahots hori, bueno, batzutan da kolore, baina grabek ere baduzkat, orduan, bueno, horregatik esaten zaila dela esatea, bueno, eske, ni hemen guztua, ez hemen, bueno, pues, baritono, bai? Gero sortzen dira beste ahots batzuk, eta ja operan mundua sartzen baldin bagea, nahiago ez sartzea, baina esaten duz, ni soprano liriko, dramatikoa, ez dakize gauza, ja, etiketa pila bat, gaina, diciendo, ni soprano espinto, izango da, la pera limonera, pues igual, baina ez dakit, etiketa guzti horiek benetan, eta gaina, ez da egia, ze igual zure bizitzako momentu batean ahots asko sarinago daukazu, eta gero beste momentu baten ahotsa ez da hain brillantea, edo hain arina, edo hain ez dakit zer. Adibide bat jarriko dizuet, Plácido Domingo, tenor bezala aritu duenak kantatzen munduan zehar, oain baritono bezala kantatzen nahi da. Eta bere garaian hasieran ere kantatu zuen baritono bezala. Osea, hiru tenorren kontzertu horiek famosak buruan baldin bauzkazue, argi zegon hirurak oso ezberdinak zirela. Hirurak tenorak bai, baina hirurak oso ezberdinak. Pavarotti zan tipiko tenor arina, erres kantatzen zuena, berez taxista bat zan, eta kantatzen egunero, opera. Solfeoik eta ez da ezekin, baina bueno, hor sartu zuten eta operako kantari bezala izugarrizko gorputza, izugarrizko ahotsa, bai. Hor sartu zuten, tenor harin bat, konparatuta Domingorekin, Plácido Domingo, askoz gogorragoa, askoz tensagoa, eta ahoz pixkat lodiagoa eta ilunagoa nola bait, ez? Osa, tenorrak bai, denak, baina oso ezberdinak. Eta gero bestea, zan hirugarrena, Carreras, Josep Carreras. Ja, hirukote hori egin zutenen, ahotsa nahiko paia zeukan, nahiko esfortzu pila bat egin behar zituen kantatzeko, eta nabaritzen zen, oso ezberdinak hirurak kantatzen. Orduan, zetik eta jarriko du bakoitzai, bueno, pues azken finen, tenor, baino kual, esto, lo otro, bueno, kantatu ezakezu hau? Bai, jazta, kantatu. Ezin dezu kantatu hau? Bale, beste bat. Hola da, Nik uste egitea sailkapen gehiegi ez duela fundamento gehiagirik. Azken finean, aldatu dezakeulako gure ahotsa, momentu baten baritonoagoa, beste momentu tenorre bat, brillantago, esatea ni hau naiz eta mendikan ez nahi mutuko pixkat ingenua da alde batetik. Gero, sortzen dira, entzun dezuen erabili deten nik ahotsa ez da tenorea, ez da bajua, ez da baritonoa, ez da sopranoa, ez da kontraltoa, zer da? Bueno, kasu honetan, kontratenorre ahotsa erabili dut. Eta zer da kontratenoren ahotsa? Da teknika bat, gizonezkok bakarrik daukagun teknika, almena, eta da falseteren bidez kantatzea goiko nota batzuk. Hori da bakarrik gizonezko daukagun almena sentitzen dut, baina ez da diskriminazioengatik, hola da, ezin da, da kausa fisiologiko bat. Berez zer da falsetea?
Badakizue ahotskordak dauzkagula hemen. Ahotskordak deitzen ditugu ahotskordak, baina ez dira kordak, ez dira sokak, ahots sokak. Ez dira Espainiak bezala. Imaginatu hemengo Espainiak, hemen daudela jarrita, horizontalki, eta hemendikan pasatzen dela arnasa, vibrazioan trompeta jautzeko bezala, jartzen dira vibrazioan Espainiak, hauek dira ahotskordak, eta orduan soinu bat ateratzen du. Soinu hori amplifikatu egiten dugu gorputzan barruan, zeren bidez? Gure espazioen bidez. Dauzkagun espazio libre guztiak balio dute erresonantzika kaja bezala, hori da gitarra bat bezala. Gitarra ikentzen badigu kaja, oso gutxi entzuten dira sokak. Jartzen badigu kaja huts bat azpitik, edo biolin bati, edo biolotxelo bati, edo sokazko instrumento edo zein instrumentoik jartzen badigu kaja bat, hutsa, orduan vibrazioa amplifikatzen da. Hori da pixkat gertatzen zaiguna gorputzean. Dauzkagu ahotskordak, ahots Espainiak deitu ditzakegu igual zuzenago izateko, hor, haizea, arnasa pasatzen denen hortikan, haizeak vibrazioan jartzen du, eta erresonantzika buruan dauzkagun erresonantzika eta toraxen dauzkagun kaja torazikoan dauzkagun erresonantzik kajak balio dute erresonantzi bezala eta amplifikatzen dute soinu hauek. Hori da gure ahotsa. Ahotsaren sorrera plano fisiko batean. Orduan zer egiten zein da mekanika kontratenor baten ahotsa edo falsete ahotsa ateratzeko. Pues azken finen, imaginatu behatz hauek direla ahots kordak edo Espainiak, bai? Vibrazioan jartzen dira, ez? Arnasa pasatzen danen. Guain imaginatu, guante dauzkatela jantzita, eta jarraitzen dut kantatzen. Hau da falsetea. Arnasa pasatzen danen, vibratu edo muitu beharren behatzak, kasu honetan, guantea bakarrik. Inguruko geruza vibrazioan jartzen da. Bai? Bakarrik ingurukoa. Imaginatu, gure Espainetan bakarrik zati bat jartzen dugu, beste guztia da geldik, eta ingurukoa bakarrik vibrazioan jartzen da. Da sistema bat automatikoki egin dezakeguna, konturatu gabe, baina fisikoki zerbait antzeko izan daiteke konparatuta guante eta irudi honekin. Nolabait inguruko geruza martxan edo vibrazioan jartzen dugu eta ez muskulo osoa. Dia muskulo batzuk eta bakarrik jartzen dugu zati bat. Orduan, nik egin dezaket hau da nire ahots nolabait normala, bai? Eta egiten badet hor egin dut aldaketa bat nabaritu duzu aldaketa, noiz egin duten aldaketa bai. Hor ez dago aldaketarik, hor da nire ahotsa. Bai? Orduan, ahotskordak vibratzen nahi dira osorik. Eta egiten badet nabaritzen duzu kolore ezberdina daukala ahotsa, desberdina dala kolorea, bai? Zer lortzen nahi naizen modu hontan? Nolabait beste mekanika honta pasatzen dut, on-off egiten dut, palanka edo klak egiten dut, bai? Orduan baukat jarraitzea goendikan gehiago. Nire ahotsarekin aurkelitzen naiz. Eta jaztin dut gehiago. Eta orduan, nolabait barrera hori puskatzeko jarraitzeko bidea, badokat beste sistema hau. Bere abantaiak dauzka eta bere inkonveniente dauzka noski. Eta orduan, jakinin behar da manejatzen eta erabiltzen tresna hau. Eta hori da nolabait kontratenorrak egiten deuna. Manejatu sistema honekin. Zenbait nota kantatu ditzakegu
ahots batekin, eta zenbait nota beste batekin, edo juntartekatzen, edo jun kombinatzen, hori da pixkat egiten deuna. Kontratenoren ahotsa sortu zen bere garaian, neskan ordezkoa izatea, ze elizatan kantu religiosoak zien, bueno, garai batean elizatan ezin zuten bakarrik gizonezkoak ezin zuten emakume kantatu. Orduan zaitez zuten soprano ahotsa umeak tipleak deitzen ditugunak, tipleak zian ume sopranoak. Tipleak kantatzen zuten sopranoren ahotsa, kontraltoren ahotsa kontratenorea kantatzen zuten, ze azken finen kontratenoren ahotsa da tenore baino altuago zein dago kontraltoa. Tenorea falseten bidez, edo tenore baino altuago direnak falseten bidez kantatzen dute kontralto bezala. Orduan sopranoak kontratenoreak, tenoreak eta basuak. Eta orduan daukagu nolabait koru misto baten estruktura guztia, baina neskak erabili gabe. Eta horregatik, sortu ziren, edo bintzat aprobetxatu zen teknika hau, eta sortu zen eskola bat apreziatua kontratenoren ahotsa. Gero, 19. mendea iritsi zanen, bel kanto deitzen dugun kantu mota horri, operan kantua, eta hori dena, kontratenoren papera nahiko gaizki ikusita zegoen, eta nahiko aparte utzita, ze konsideratzen zen, ze ahots horrekin inungo volumenik zegoen, eta kolore oso aula, eta orduan, horrek ez duela funtzionatzen kantatzeko. Orduan, 19. mendean batez ere, galdu zen, teknika hau balido bezala, behintzat, zenbait errepertorio egiteko, eta, esan zuten, kontratenorek, zero. Eta, gero berriz, junda berriz errekuperatzen, eta azken finen esatea, ahots hori igual honekin ezin dezu errepertorio bat egin, baina baukazu beste bat egitea, oso ondo, eta inongo arazori gabe. Nei Donostiko Konserbatorioan nik hasi nintzen egiten ikasketak, berez partikularki, baina leheno bat zegoen aukera, azterketak egiteko bakarrik jun azterketa bat egin eta zure etxea bueltatu. Eta nik jun nintzen kontratenore bezala egin nituen urte batzuk, eta ja gero esan zidaten nahizu, kieto, urrengo urtea, izango lezateke 5. kurtsoa, eta 5. kurtsoa bukatzen baldin baduzu, orduan ukiko zu maixoen titulua. Eta hori ez da posible. Zergatik? Hola, ze erakutsiko duzu, zein erakutsiko diozu kantatzen ahots horrekin. Orduan, jarri ziaten notatxo bat niri zuzenen eta dedikatua ikasketa planetan, eta jartzezun obra hauek kantatu egin behar dira idatzita jatorrizko tesitura originalean eta ezin da aldatu ez dakizatuak, ez orduan eskatzen zituzten gauzak, orduan ez zidaten uzten, aurkezten, orduan, jundizan beste konservatorio batea, eta han utzi zidaten eta han bukatu nuen kantuko ikasketak. Baina, da 19. mendeko mentalidadea guendikan, 20. mendean. Eta hori nik, jasan dut. Hola dia gauzak, orduan, batzuentzat ez da kantatzea, batzuentzat ez da balidua, batzuetan ez da interesgarria, edo ez da, azken finen, 19. mendean bel kantu honekin sortu zen kantu mota, dala operako kantuak eta lead kantu mota guzti hau, baloratzen zituzten gauza batzuk, eta batez ere volumena, eta agudua, eta potentzia benetan haundia izatea. Orkesta sinfonikoak ere oso haundiak ziren, eta orduan behar zituzten ahotsak benetan haundik eta potentek eta agudua iristea, eta orduan hori izan da guk goendikan jaso deun tradizioa.
ez dakozu hauts agudua, ez dakozu hauts potentea, ez dezu balio kantatzeko. Ez da interesgarria, ez da, eta hori da pixkat kontratenoren papera hor erdi nastuta, erdi izkutatuta gelditu dana hor, tarte hortan. Oain berriz errekuperatzen nahi da, beste kantu mota batzuk egiteko, baina seguramente ez 19. mendeko egiteko. Sortu zian beste pertsonai batzuk ere, ziaba kastratoak, kastratiak. Kastrato bat da, kastrati batzuk dira. Hoi da, italianoz plurala egiteko erabiltzen duten sistema. Gelato, helado, bat, gelati batzuk. Orduan, kastrato, bat, kastrati batzuk. Askotan, esatezu, zuztea kastrati, ni ez. Ez kastrato eta ez kastrati. Azken finen, kontratenorio bezala kantatzeko, bakarrik behar dena da, gizonezko izatea. Gizonezko guzti baukau almen hori pasatzeko falsetea. Nahi bazu probatuko dugu, momentu baten. Gizonezko, animatuko zatea probatzen? Ez? Erresa da, ez du minik ematen eta... Azken finen, imaginatu gizonezkoak, imaginatu imitatu egin behar dezuela emakume baten ahotsa, nola ingo zenukete hitz egiteko emakume bat zela, nola ingo zut, egin dezakezu hori, dezakezu, hori da falsetea, hori egiten egia falsetea. A ber, batzutan pentsatzen dugu, falsetea zer ikusirik daukala falsoarekin. Izen horrekin falsoa. Ez dago bat ere garbi nondik datorren hitza falsetea, baina batzuk esaten dute frantsesetik datorrela eta ez falsotik, falso italianoz edo erderaz, falso, falsete. Baizik eta fose, frantsesez, fauces, nola baita erderaz, itzulpen nola literalagoa izateko, la fose, las fauces, haua, nola baita. Orduan, fose, izan diteke falsete, hitza, izan diteke. Ez dago garbi. Edo zein kasutan bai 19. mendean konsideratzen zuten falso bezala eta zerbait anulatzeko modukoa. Kontratenoreak alde batetik eta beste aldetik kastratoak. Ze pasatzen zan kastratiekin? Ze pasatzen zan? Modan jarri zala, kantu erlijiosoa hasiera baten, baina operan ere, bere garaian, egia 16-17 mendean, 18 inkluso 19 arte, batzuk ja gutxi batzuk, baina modan jarri zan, ume txikiak, ahots honekoak, honek dauka ahots fina, egiten zioten barrabilak moztu, claro, hoi da kastrazioa, claro, imaginatu behar dezue zein zian baldintzak sanitarioak esan nahi dez, operazio mota hauek egiteko, batzuk hiltzen ziren noski operazioak egiten, beste batzuk hiltzen ziren mazpaiak epaka, claro, orduan denak ez dian ondo ateratzen. Baina zan aukera bat, adibidez, ume pobre askorentzat, eukitzeko heziketa bat, heziketa janaria eta baldintza onak eukitzeko, heziketa kanturako, eta ateratzen bazan ondo, eta kasu batzuk badaude, Farinelli pelikula ontakoa, da kastrado bat, ez zituzten ditzen kastratoak, ez zituzten kapones, los kapones, kapoiak, olentzero bezala kapoiak bat ditu, Espainien bazuden los kapones. Eta ziren, gaina esaten dute, hasieran lehenengo kapoiak espainikoak ziren, gero Italiara eraman, eta han geroia garatu zen, eta han oso gustu handiko handiz hartu zuten historia hau. Kontua zen,
iritsi izan la momentu bat, pues claro, bazeuden tipo batzuk, umen bila, nun, hauts polita, txak, gero operazioa, ez dakizek da bakizer, eta gero eskola batzutan sartzen zituzten, kantua, zer pasatzen zen, ondo funtzionatzen bazun. Pues, bagenula, heldu baten gorputza, baina nola sexualidadeen aldetik barrabiak moztuta ez dagoen garatuta, gorputza bai, zeon heldu baten gorputza bezala, zeon desekilibrio, desoreka hormonal bat sortzen zuten, eta batzutan pertsonai nahiko bereziak eta nahiko arraroak hormonalki pertsonai arraroak, fizikoki arraroak sortzen ziren, baina zian pertsonak gorputz normal batekin eta ume baten eztarri batekin. Imaginatu behar dezue, zer dan ume baten eztarria soprano nahotxa adibidez, edo kontraltoak bazeuden ebai, ez dien denak sopranoak. Zien ume baten eztarria eta gizonezko baten gorputza, birikak. Ze pasatzen da, azken finen, izugarrizko birikak, izugarrizko arnasa, eztarri txiki batekin. Orduan, bazeuzkaten egiltea koloratura, gora eta bera, eta arnasarik ez hartu, orduan zien bere garaian, zien gaur egun zineko super izarrak bezala, edo futboleko izarrak bezala, zien el no va más, kastratiak. Zian, benetan, opera guztitan jartzen zituzten pertsonai printzipalak Julio Cesar, kastratoa. Orduan ez duten konsideratzen akats bat bezala edo defektu, ez justo kontrakoa, sobrenaturalak konsideratzen zuten. Zerbait guztiz apartekoa eta guztiz iaia jainkoak bezala, jartzen duten pertsonai printzipalak Julio Cesar eta aingeruak eta pertsonaiak arimak eta ez dakizte pertsonai bereziak kastratuak. Hori izan zen beste histori bat, oso kuriosa. Baina, gaur egun, ze pasa zen, Elizan hasiera baten gustatzen zitzaien pila bat, ze, ematen ziren izugarrizko kolorea eta izugarrizko apresatzen zuten pila bat, hemen kastratu bat dago, guazen entzutea, eta orduan zan kapila hontan, kapera hontan, baztegon, guazen entzutea, eta izugarrizko mugimendua zegoen kastratuekin, ez? Futbol jokalaria bezala kontratu bat, hemen, guain hemen, ez dakizet. Baina, gero ikusten zuten hori benetan ez dela oso sistema polita, eta orduan ofizialki debekatu zuten. Ofizialki Elizak debekatu zuen, eta orduan ezin zuten onartu, ez bazan istripu baten bidez. Ume bat eroritzen baldin bazan, zaldi batetik eta justu, kolpe bat hartu eta moztu imazioten, orduan denak ziren istripuak, gero. Debekatuta, baina jarraitzen zuten egiten eta denak ofizialki debekatuta zegoen, baina hainbeste gustatzen zitzaizkien, jarraitu zuten egiten istripu bezala operazio guztik egiten, ez? Baina, kastratuen mundua kuriosa, ez dakit nola galdetzen denboraz, duztek ez diazu ezer galdetzen. Jesus, ni gauza pare bat, nahi nituen komentatu. Niretzat oso gauza bitxia da, ahotsaren, gorputzaren ahotsaren sorreran, osagai bat berezia. Leheno aipatu dugu, nolabait arnasketa hartzen dugunen, vibrazioa sortzen dela ahots kordatan edo ahots espainia hauetan, eta gero erresonantziak
dauzkagu, bai, masailetan, sudurrean, begiak, ahoa, lepoa, eta kaja torazikoa ere, izan daiteke erabilgarria, resonantzi kaja modukoa. Ze pasatzen da, gero eta erresonantzi kaja gehiago, gero eta vibrazio gehiago, gero eta soinu handigoa, naiz eta ahotskordak betiko lana egin. Nik egiten dut betiko lana, baina amplifikatzen bali badet behar dan bezala, nire ahotsa handigoa entzuten da. Ez da nire ahotskordak direlako bereziak, baizik eta agian ikasi detelako nolabait espazio hauek erabiltzen. Kasu honetan, ondo erabiltzen baditut, nire ahotskordak, nire erresonantziko espazio hauek, sortzen dira harmonikoak deitzen ditugun gauza batzuei. Da, soinuan sortzen ditugu harmonikoak. Zer dira harmonikoak? Harmonikoak dira vibrazio gehiago nolabait. Nik bali bauzkat kaja gehiago martxan, harmoniko gehiago sortzen ditut. Nire kajak nolabait estuk eta txikik bali badia, harmoniko gutxiago sortuko ditut, eta orduan hori da, kanpotik entzuten dehonen, eskea oso ahots berezia dauka, oso ahots aberatsa, oso ahots ona dauka, oso ahots kolore honekoa, hori da, benetan, harmoniko gehiago sortzen ditulako bere ahotsen. Bai? Ez dakit soinu honekin entzungo dian harmonikoak, nahi nituen egin pixkat ariketatxo bat, harmonikoekin. Adibidez, jarriko dut adibide bat. Nik kantatzen bali maet nota bat, esango duzu, hor harmoniko daude? Pues, takit, zer dian harmonikoak, soinu honekin zailagoa da, igual ez duzu entzungo. Probatuko dugu gauza bat, nik kantatuko dizut nota bat, besteik ez, nota bat. Eta gero ingo detena da, nota horri bokala aldatuko diot. A batekin hasten ba naiz, igual E batea pasako naiz, edo I batea, edo jungo naiz aldatzen bokalez, baina nota ez dut aldatuko. Oso soinu fina da, eta hainbeste zaralakin ez dakit entzungo da. Probatuko dut, bale? Funtzionatzen baldin badu, behintzat entzungo duzu, edo nabarituko duzu zer dian harmonikoak, bale? Nik kantatzen baldin badet nota bat, ordon, nik erabiltzen nahi naizen espazio guzti hauek martxan jartzen nahi naiz, erabiltzen vibrazioa jartzen nahi naiz, baina hasiko naiz nota berdina kantatzen, baina bokalez aldatuko dut. Entzuten duzu zerbait arraro? Bai, entzuten da? Zakit soinu horrekin entzuten da. Bai? Bai? Entzuten da. Zer entzuten da? Aldatu egiten duzu. Zer entzuten duzue? Aldatzen nahi naiz bokal batetik besteik ez. Baina zer aldatzen nahi da? Zer entzuten nahi da? Nola? Resonantzia lekuak edo. Adibidez, horrekin badirudi nasala hori. Bala, ez da?
Ez da hori bakarrik. Ez. Entzun dituzue, txirula batzuk bezala, ez dute konturatu? Orduan, ni berez nota ez dut aldatu, ni nota bat kantatzen nahi naiz. Edo noski lekuz aldatzen nahi da, segun eta ze bokaletan, eta orduan batzuk, bai, espazioa, baina hori ez da harmonikoak entzutea. Pasatzen naizenen batetik bestera, nolabait txirulan soinu hori aldatzen da. Entzuten dira gauza batzuk, nik martzianito editzen diot soinu honi, baina berriz dingo, entzuten duzu soinu hori. Hola? Bai, baina da vibrazio hori, da harmonikoak sortzen nahi naizela. Harmonikoak beti daude hor, baina nabaritzen dira oso garbigoa bokal batetik bestea pasatzen detenen. Oihartzun bezala da. Ez da, berez, ematen du oihartzun bat. Ez dakit entzun dezuen noizbait, budisten kantuen komentutan, hor daude bi gauza, alde batetik. Ez dakit konturatu zeaten, baina denak oso nota grabeak hartzen dituzte. Eta orduan ni pensaten nuen, zerbait ez dakit, ez dut ulertzen zerbait. Nola posible dan, hemen zenbat zeate bajuak. Esan dut tenoreak eta bajuak, gizonezkotan. Tenoreak eta basuak. Eta haiek kantatzen dituzten notak dira basuak, baina oso basuak. Orduanek esaten dut, no me cuadra. Nola posible dan kantatzea denak konbentu baten, sartzea denak konbentu baten, eta kasualidadez denak sartzen dira eta baju profundo dira. Nola posible da? Pues truko da okadolako, bai? Truko badago. Berez, haiek ez dute kantatzen nota hori. Haiek kantatzen dute beste nota bat, eta guk entzuten dugu nota hori, bekoa. Oktaba bat beran. Horregatik kantatu dezakete nota guzti hori, eta teknika baten bidez egiten nahi diena da bekoa kantatu. Eta teknika, kontatuko dizuet, nahi gitzait gehiegi, ondegi ateratzen, batzutan bai, batzutan ez zain ondo. Gauza da, imaginatu, egin behar dezuela, bakiztuen nola egiten deunen, imitatu gaztelu baten atea irikitzen danen. Nola imitatu dezakegu gure ahotsarekin? Ate hola soinu. Bueno, pues haiek egiten dute zerbait olakoa, kantatzen duten bitartean. Hau da. Ni kantatzen naizen nota da baina vibrazio honen bitartez lortzen naizena da oktaba bat bera entzutea. Orduan izango litzateke nota eta hori ondo eginda, ni bezala funtzionatzen du asko hobeto. Ze pasatzen da, gero eta grabea baldin bada nota, gero eta harmoniko gehiago entzuten dira. Horregatik entzuten badezu halako grabazio bat entzungo dezu. Izugarrizko nota grabeak eta izugarrizko nota aguduak egongo balira bezala txirula jotzen batzuk. Inork ez dago txirula jotzen, eta inork ez dago nota hori kantatzen berez. Dena gezurra da.
Magia. Vale? Magia hori da hori gertatzen nahi dena. Harmoniko gehiago sortzen nahi dira, eta nolabait sortzen nahi dira giro berezi bat, harmonikoz betetako giroa, eta hori da, haiek apreziatzen dutena. Bai bol tibetano hauek, izugarrizko harmoniko, joten dezu eta hainbeste nota entzuten dituz ezak izu zein dan azken, zein dira nota guztiak harmonikoak. Oso soinu berezia daukate. Ingotu azkeneko kantua, dosol. Nere aldetik bintzat bukatzeko, gero galderaren bat balin bokaztui, galderaren bat. Baina, kantatuko dizuet beste kantu bat, berez da erdiaroko kantu bat, kompositorea da Guillaume de Machaut, dala Frantziako kompositore bat, Parisen inguruko kompositore bat, oso ezaguna erdiaroan, gaur oso apreziatua, izan zalako lehenengo kompositorea, gaur egun dakigun lehenengo kompositorea, polifonia idatzita utzi ziguna. Lehenengo obra polifonikoa, ahots ezberdinetan, horrek ez du esan nahi ez zutela egiten, seguramente egiten zituzten obra polifonikoak, baina idatzita daukagun dokumentu bakarra, lehenengo dokumentu hau da Guillaume de Machaut, Notre Dame, Pariseko Notre Dameko elizan utzi zuen meza bat ahots ezberdinetan. Kompositore honek egin zituen obra batzuk, hauen artean, noski, ni polifonia bakarrik ezin dut egin, nik bakarrik egingo dut monodia bat, deitzen zaiona, hau da, ahots bakarra kantatzen, eta kantatuko dutena da lamentazio bat. Lamentazioa, kasu honetan, ez da erlijiosoa, baizik eta fortuna erreginari buruz, edo jainkosari buruz, fortunari lamentazioa bat. Fortuna batzutan zaude goran, eta oso kontentu nago, beste batzutan zaude beran, eta desastre bat egin da nago. Hau da pixkat kontatzen duena.
Suis de prix. Eskerrik asko. Konturatu baztate, momentu batzutan hain izan, nolabait nire ahotsarekin, beste momentu batzutan falsetearekin. Hau da, kantu mota bat, nolabait Frantzian, kontratenorak zukaten izen berezi bat, dena Frantzin dena berezia da. Orduan, kontratenorek ez haute contre, deite zuten, haute contre, alor, haute contre, beste kolore bat, beste gauza bat, haiek zukaten kontratenore berezi batzuk. Eta kantatzen zuten tenore bezala, zenbait momentutan, eta gero falsetea pasa. Hori da berezitasuna. Frantzin dena la remangile, eta, bueno, pues, nahi zuten, ahots berezia, haute contre, eta hori izan haien gustuko tesitura. Tenore bezala eta gero falsetea pasatatek, ez da dena falsetea eta dena, ez, bueno, berezitasunak. Galderaren bat? Dena garbi? Zer? Kantu gregoriano bada berezirik? Kantu gregorianoa, berezirik? Bueno, nik uste kantu gregorianoan berezitasun importantena da ahots guztiak batera kantatzen zuten. Hori da gauza importante bat. Bere garaian, esaten zuten, pentsatzen zuten eta esaten zuten, San Pablo esaten zuena, el que ora cantando, ora dos veces. Orduan, otoitza zien, azken finean kantu erlijiosoak dira, eta ez da bakarrik otoitza egitea, baizik eta kantatzea eta otoitza egitea aldi berean. Nolabait apreziatzen zuten, sortzen dan magia, sortzen dan espazio berezia, ahotsarekin sortu daiteken espazio magiko hau. Hauek esaten zuten, hau da nolabait hurbiltzea jaungoikoaren gana. Hori da azken finen musikarekin eskatzen nahi zutena lortu. Eta kasu honetan, Gregorianoen bidez, hori da gaur egun duela gutxi demostratu dan gauza importante bat, batzutan pensatzen dugu, eske, karo, solistak, dia solistak, eta guk zeingo dugu, ze kantatuko dugu, eta guk gure ahotsonekin zeingo dugu. Pues, daude kantuk eta kantu motak pertsona guztientzako. Askotan pentsatzen du kantatzea koru baten dela, bueno, koru baten kantatzen dut, hola, sin más, ez dauka olako, ez naiz, ez dakizer, koru baten kantatzen dut, bueno. Duela gutxi dituzte ikerketa batzuk eta konprobatu dute koruan kantatzen deunen, denak batea, erritmo batea, doinu batea egiten deunen, gure bihotzak hasten diela taupadak aldi berean egiten. Hori da dela gutxi kardiologoak egin dituzten ikerketak. Orduan oso gomendagarria da kantatzea, eta kantatzea koru baten benetan lortzen dula bihotzak
lasaitzea eta bihotzen erritmoa dena batea. Hor dago magia, eta hori da naturan ere ikusi dezakegun antzeko efektu bat, adibidez, arrain txikiak direnen, zer egiten dute? Denak bildu, banku bat, ez dakite euskeraz nola esaten da, arrainen talde... Sarda. Eskerrik asko. Sarda bat sortzen dute, eta bihotz guztik batera vibratzen nahi dira. Orduan, datorrenen marrazo edo animalia handi batek entzuten duen edo sentitzen duen haien vibrazioa benetan egiten nahi diana da denak vibratu edo denak taupadak aldi berean egin, denak funtzionatzen nahi dute organismo bakarra bezala, beak pentsatzen dudala animalia handi bat. Eta da modu bat defensa egiteko. Kasu honetan ez dugu defensarik behar koru batean kantatzeko, baina bai deskubritu dute bihotzak egiten duena, edo bihotz guztiak egiten dutena, taupadak bateatu eta lasaitu. Hori da, haie jakin gabe teorien edo ikertu gabe bazekiten eta apreziatzen zuten hori. Gregorianoan ez daude ahotsak ezberdinak, denak kantatzen dute ahots batera. Gauzak zailagoak edo erresagoak, baina denak ahots batera. Naiz eta ahots agudogoak edo grabeagoak, kantatzen zuten denak batea. Eta hori ez da nahientzat gauza bitxia. Zerbait gehiago, kurritzen zaizue, galderaren bat edo? Bueno, eskerrik asko, tortzeagatik.